Bakarkaiko dira guai bertsulariek, hitz bat ukanen dute gai gisa, eta bertsu baten emaiteko doinu eta neurri librean. Eta Bixente hasiko da. Zure hitza, Bixente, bidea. Bertsu bat nahi duzun neurri eta doinuan. Bidea. Eskualdean garapena da, hainbeste eman nahi zutik, autobidea pasa nahi dute, edo zoin sokoetatik. Dena nahi dute hortik seatu, baina bide ederretik. Nazionalean gero hartzea, aspertu dira engoitik. Berbidetik bagoaz baina, ezkoaz bide beretik.